OA, Boston. Distance to destination, 195 miles. Time to destination, 0.33 hours. Local time, 6:40 p.m. Ground speed, 560 miles per hour. Altitude, 34,000. Outside air temperature, -47 degrees Fahrenheit. Boston, Fall River, Hartford. Bostonen gainetik goaz. 2006ko udaberrian, irakurraldia izan nuen Cambridgeen, Elizabeth McLeanek lagunduta. Olerkiak irakurri genituen euskaraz eta ingelesez. Bitxia zen errezitalean unibertsitate ikasleak apunteak hartzen ikustea. Cambridgeen geundenez, Elizabethek Harvardeko unibertsitateko beirazko loreak ikustera eraman ninduen. 1886an, George Lincoln Goodale, Harvardeko Botanika Museoko zuzendaria, Dresdenera abiatu zen. Bazuen kezka bat. Botanika eskolak emateko orduan, lehortutako landareak erabiltzen zituzten, eta horrek ez zuen haien edertasuna azaltzen. Erreplikak ere egiten ziren paper maxe edo argizariarekin, baina ez zuten behar bezala betetzen beren egin beharra. Beste zerbait nahi zuen Lincoln Goodalek. Jakin zuen bazegoela Alemanian itsasoko ornogabeen erreplikak egiten zituen artisau familia bat. Horixe zen bidaiaren helburua. Blaska beiragile familiarekin hitz egitea. Leopold eta Rudolf aitasemek entzun zuten proposamena. Goodalek beirazko landare batzuk ikusi zituen artisauen etxean, eta horrek bere esperantzak handitu zituen.